Gaur Donostian, gehiago sindikala batu gara. Euskal preso entartzen zaien zagozpen legeria amaitzeko eskatu eta etxerako bidean urratsak gehitu asmoz. Izan bidea dinamikaren baitan, lantegietara ere, gure aldarria eraman nahi izan dugu. Sindikal gintzari dinamikari emandako auspoa Donostiara ere ekariak. Azken urteetan zehar, Euskal Herriko gehiago sindikal, sozial eta politikoak euskal presoei ezarritako salbuespenezko espetxe politikaren amaiera eskatu du. Jendarte zibilaren mobilizazioari naiz instituzioen interpelazioei esker urratsak ematen hasiak dira norabide horretan. Ez guneko genuken bezain beste, ez guneko genuken bezain azkar, baina gerturaketak eta gradu progresioi dagokionean urratsak ematen ari dira. Prozesu hori bururaino eramatea eskatzen dugu. Euskal preso guztiak euskal eriratuz, larriki gaixo dauden presoak etxeratuz, finean, salgu esperezko espetxe politika indargabetuz. Horregatik daude gaur berriro hemen. Herritarron aktibazioa eta langileriarena ezinbesteko adirelako. Pausoz pauso, ibilian ibilian, etxerako prozesu hori azkartu nahi dugu, eta oraindik bide luzea dugu egiteko. Oraindik ere, preso eta senide gehiegi daude ehundaka kilometro gani bereizita. Hemezortzi larriki preso gaixo daude oraindik kartzelatan. Graduen progresioa ematen hasia da bai, baina hirugarren graduak preso bakar batzu bakarrik lortu dute. Hiru ordenak betea dituzten preso asko ere oraindik kartzelan daude. Frantzian zigorra bete dutenak eta Espainian zigorra bikoiztuta berezen ari direnak ere oraindik asko dira. Beraz oraindik lana badugu. Eta salbuespenezko neurri guztiak amaitzeko eskatzen jarraitu behar dugu. Euskal presoen etxeratze prozesua abian jarri da. Berau gozatzeko legeak ematen dituen aukera guztiak baliatu eta beharrezkoak diren neurri politiko eta administratiboak hartzea beharrezkoak dira. Izan ere, elkarbizitzara ikitzeko ezinbestekoa da besteak beste presorik gabeko etorkizuna gaurdanik marrazten hastea. Lehenik Euskal Herriratze eta gradu progresio osoa albidetu. Urratxo hori emateko gakoetako bat, euskal presoi lanerako sarbidea ahalbidetzea da. Lanpostu bat izatea, hirugarren gradurako edo eta baldintzapeko askatasunerako beharrezkoak direlako. Horregatik, sindikal gintzatik ere, bide hau auspotzera gonbidatu nahi zaituztegu. Como decía en euskera, para llevar a cabo el proceso de regreso a casa de las presas, es necesario aprovechar todas las posibilidades legales y adoptar las medidas políticas y administrativas necesarias. Una de las claves para dar este paso es facilitar el acceso al trabajo de las presas vascas. Tener un puesto de trabajo suele ser también requisito necesario para poder avanzar al tercer grado o a la libertad condicional. Por eso, también desde el ámbito sindical queremos invitarles hoy a que impulsen ese camino. Aldarrikatzen, mobilizatzen eta adostasunak bilatzen jarraituko dugu. Etxerako bidea egiteko bultzada izan gaitezen. Eskerrik asko, lortuko dugu.